gauza bat, orduan badakit, nolako ilusioa egiten duen euskaldun izan da eta atzerrian bizita bertako produktuak ekartzeak ez. Orduan zentzu horretan eskerrak eman dizkiot askoz. Haien jakintza eta kalitatezko errezeta sepeari utzi diote. Izendapenetik garrantzi handia ematen zaie kasu hauei. Ondo bine, zuzen, Merci mucho, si soy de acá. Si os en esto que están, una dao, ez dao. Oin probako eta esango dugu. Lourdes, Forma, Tazo de Raimundo, Arantxak, Miriam, Jose Mari, Atlaziak diatzeko dano garden. Hoy llegó sin, ¿verdad? Más pequeñita, era la más pequeña. Ya, la nena que viene.